Aurten, 60. urturrena danez, pixkat representatuko du Udaberrin historia, eta orduan dantzak izango Udaberrin historian zehar etapa edo gertakizun garrantzitsuk markatzen dituzten unek representatuko diteu, eta orduan dantza horiek erakutsiko pixkat. Totalen dia 200 bat ume, eta txikinak 5 urtetakok eta zarrenak 14 bat urte dituzte. Gutxi gara eraste gaia dantzari txikia bukatzenetik, aprilen hasieran izan zala, eta orduan hilabete terdiola lehenengo dantzak prestatzen diteu, historia eta dena idazte deu, eta gero umekin astegan saiatzen, eta hola denbora pixkat badamakio. Normalen jokun bidez taula inbaitegu dantzako klase, baina ondo, ze dantzak ere ez dituk asko komplikatzen txikintzat, eta ez da entzaia izaten. Maide ilusio eta lehor bezalako antzoki baten dantzatzeak eta gurasoide gustatzen zaie, eta gainaz argik eta musika eta dena berezikoa izatea hemen, eta pixkat kurtsoa amaiera emateko modu politia izatea. Hain umen nire behintzat, nire diala 5 urteko txikinak, dabe kriston urdurita alborotatuta, eta ja nahi du egin emanaldia. Baina lehenengo ensaio bat taula falta da, baina pozik.